Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guztia duna, unibertsoaren egilea, zuk gizaki guztiei lanaren legea ezarri diezu. Iguzu San Joseren eredua hartuz eta bere babespean zuk eskatutako lanak egin ditzagula eta zuk agindutako sariak lortu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Kolosarrei. Senideok, gauza guztien gainetik izan ezazue maitasun, hori baita lokarririk bikainena. Kristoren pakeak agindu beza zuen bihotzetan, pake hortara deituak zeraten ezkero gorputz batean, eta izan eskerronekoak. Edo zer esaten edo egiten duzuela, egizue dena Jesu Kristo jaunaren izenean, beraren bidez jangoiko aitari eskerrak emanez. Egiten duzuena egin gogoz, jaunarentzat balitz bezala, eta ez gizakientzat. Jakinik jangoikoagandik hartuko duzuela saria, ondarea alegia. Izan zaitezte Kristo jaunaren sarbitzari, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure gandago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus bere herrira etorri zen eta erakusten ari zitzaien sinagogan, denak harritzeraino. Entzuleek honela zioten, nondik ditu honek olako jakinduria eta ahalmenak. Hau ez alda bada arotzaren semea, ez alda Maria honen ama. Eta honen anaiak ez aldira Santiago, Jose, Simon eta Judas, ez aldira gure artean bizi honen arrebak, nondik ditu beraz honek guzti hauek. Eta ezin sinistu zutenarengan, Jesusek berriz honela esan zien, bere herrian eta bere etxean bakarrik gutxi esten dute profeta, eta hien sinis gogorkeriagatik ez zuenan mirari askorik egin, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Aurtengoan badegu santu berezi bat, Frantzisko gure aita santuak denon begibistan jarri nahi izan duena. Guk denok, eliz osoak, berari eske nolabait ere otoitz egin dezagun. Eta da San Jose. Pentsatu behar dugu, San Josek beti daukela halako toki berezi bat. Santu guztietan, bere lehenengoa aukeratu beharko baginu, halako zerrenda bat egin beharko baginu, lehenengoa San Jose jarri beharko genuke. Jakina, bere gainetik, Jesu Kristo eta Ama Birjina, baino santu guztien artean San Jose jarriko genuke lehenengo. Eta momenturik
berezienetan, arriskurik handienetan, Elizak San Joseren gana jo izan du. Horregatik Pio bederatzigarrenak San Jose izendatu zuen Elizaren zaindari. Eta aurtengoan, Frantzisko gure aita santuak mundu osoa izugarrizko pandemia eta krisialdi hontan murgilduta dagoen urte hontan San Joseri laguntza eskatzea erabaki du San Joseren urte berezia deklaratuz. Horregatik aurtengoan San Jose dugu gure begibistan modu berezian. Eta gaur hain zuzen ere bere eguna martxoaren 19an ospatzen dugu, baino gaur maiatzaren lehenengoan San Jose langilearen eguna ospatzen dugu. Alde batetik langileen eguna, langile guztiak gogoan hartuz, haien alde erregutuz, injustiziak dauden tokitan baita ere haiei lagunduz edo behintzat gertutasuna azalduz, injustiziak eta horiek denak zuzen daitezen, oso importantea da, Elizaren dotrinan ere justizia soziala, eta esan genezake liturgiaren aldetik modi hori ospatzeko San Jose hartzen dugu langileen zaindari bezala. Bere ere langile izan duzen, zurgina, bere lanez esan genezake eraman zuela ogia, gero Ama Virginia eta Josus eta denak aurrera eramateko famili edarrura, Nazareteko famili edarrura aurrera ateratzeko lanaren bidez. Jose evangelioan oso gutxitan azaltzen da eta beti umil, isilik bezala, pertsona umila bere egin beharrekoa kunplitzen zuena eta ulertzen dugu maitasun handiz, diskrezioz, zintzotasunez modu hortan, pertsona xumea, pobrea, baina aldi berean ondradua, zintzoa, beti laguntzeko prest modu hortan imaginatzen dugu San Jose giro ona sortzen zuena bere inguruan. Ez zuen ezer berezirik egin. Ez San Juan ez dakit nora misolari, ez zuten ikaragarrizko torturen artean olakorik ez. Bakarra bere egin beharra kunplitu zuen. Egia da oso egin behar berezi eduki zuela. Jesus txikitan zaintzea, Ama Virginiarekin bizitza konpartitzea oso esan genezake eginkizun berezia dela, baino ezer berezirik egin gabe bera da santurik handiena. Horrek ere erakusten digu santutasuna ez dela gauza ikaragarriak, gauza harrigarriak, historiko liburutan agertuko direnak egitea, baizik eta egunerokotasunean bakoitzak bere lanak, bere egin beharrak, bere erlazioak eta maitasunez, zintzotasunez, Jesus jaunak erakutsi digun bezala egitea. Eta gaurkoan bereziki gure orazioa San Joseri eskatuz mundu osoaren alde. Jangoikoarengandik lortu dezaigula babesa, lortu dezaigula osasuna, pandemia bukadadila, hori denak eskatzen dizkiogu bihotzetik San Jose langileari eta gaur bereziki munduko langile guztien alde. Lehen esan dedan bezala, justizia soziala egon dadila. Lanak bere neurrian egiten denean, pertsona ere egiten du dignifikatu. Mesede egiten dio, baino bere halako baldintza justo batzuekin, esan genezake, gehiagizkorik gabe, esplotaziorik gabe, hori denak oso importanteak dira, eta kristauok garbi eduki behar dugu. Hori izan du da oso importantea, aita santuentzako dotrina soziala. Aurreneko entziklika Pio Leon Amairugarrenak idatzi zuen rerum novarum, gauza berrietaz. Eta geroztik aita santu gehienek badaukate halako entziklikaren bat, gauza sozialak eta dotrina sozial hori adierazteko eta aktualizatzeko, egunerotzeko. Eskatzen digu bada San Joseri bere laguntza, bere bitartez zainduak izan daitezen. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia, zure gandik sortu dena,
Alleluia. Ilobetik zutitu da, Alleluia. Zeru lurren erregina, Alleluia. Alleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, Alleluia. Jauna, gure jainkoa, errukiaren iturri, onarrezazu gure eskaintza, San Jose langilearen festa egunean, eta egizu doai hauek grazi iturri bilaka daitezela, zuri otoizka ari diren guztientzako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokira eta zuzen, egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera biali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina, eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospeta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak. Osanna, osanna, zeru goienetan. Osanna, osanna, zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, osanna, zeru goienetan. Osanna, osanna, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbapenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean.
gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure eita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldire eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da, apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakean. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak, jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, Eukaristiaz janaritu gaituzu, eta horregatik eskatzen dizugu. San Joseren antzera lekukoak izanez, beti zure maitasun, gure bihotzan jartzen duzu maitasun hori, besteekin ere konpartitu dezagun. Zure benetako pakea gozatuz, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guztialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eliza Mateunaren zaindaria handia,
entzun zazu zerutik, gure otoitz deia, entzun bai zerutik, gure otoitz deia.